kaleratzearen aurkako erreklamazioa. Zer egin dezake langile batek ez baldin badago kaleratzearekin ados? Langilea ez badago kaleratzearekin ados, 20 egun baliodunako epea dauka. Hau da, igandeak eta jaiegunak kontuan hartu gabe, epaitegian demanda bat aurkezteko. Hona hemen urrenkeran nola jardun behar den. Lehenik adiskidetzeko ekitaldi batera joan beharra dago eta bertan akordio bat adosteko alegina egingo da bitartekari edo arbitro bat bertan dagoela. Epaiketa saiesten alegintzeko. Adiskidetze ekitaldia bitartekaritza, arbitraje eta adiskidetze zerbitzuan eskatu behar da derrigorrez. Epaitegian demanda aurkeztu baino lehen. Adiskidetzeko ekitaldia eskatzen denean, epaitegian demanda jartzeko 20 eguneko epea eten egiten da. Hona hemen adiskidetze ekitaldiak eman ditzakeen emaitzak. Aldeen arteko akordioa lortzea. Kasu honetan, akordioa derrigorrez bete beharko da eta demandatzea ez da beharrezkoa izango. Akordiorik ez egotea, kasu honetan langileak demanda jarri beharko du epaitegian. Enpresa burua ez bada adiskidetzeko ekitaldira agertzen, akordiorik ez dagoela ulertuko da. Eta langileak demanda jarri beharko du epaitegian prozesuarekin jarraitzeko. Adiskidetzeko ekitaldira agertzen ez dena langilea baldin bada, bagerora ez du demanda jarri ahal izango. Adiskidetzeko ekitaldia akordiorik gabe amaitzen bada, langileak lan arloko epaitegian aurkeztu beharko du demanda. Demanda jartzerakoan, langileak bere lantokiari dagokion lan arloko epaitegia edo bere bizilekuari dagokiona aukera dezake. Demandan ezin izango da adiskidetze ekitaldian mai gaineratu gabeko arrazoirik jaso. Epaiketa egin aurretik epaileak alderdiak bilduko ditu eta adiskidetzen saiatuko da berriro. Akordiorik lortzen ez bada epaiketari ekingo zaio. Epaiketan alderdiek beren argudioak azalduko dituzte eta frogak aurkeztuko. Epaiketa amaitutakoan epaileak epaia emango du eta kaleratzea bidezkoa, bidegabekoa edo baliogabea dela adieraziko du. Epaileak kaleratzea bidezkoa dela adieraziko du, baldin eta enpresa buruak argudiatutako arrazoiak frogatzen badira eta arrazoiok langileak kaleratzeko modukoak badira. Epaileak kaleratzea bidegabekoa dela adieraziko du, baldin eta enpresa buruak argudiatutako arrazoiak frogatzen ez badira edo forma eskakizunak betetzen ez badira. Esate baterako, arrazoi objektiboengatiko kaleratzea idatziz ez jakinaraztea. Esan beharra dago aurreabizu epeak ez betetzea ez dela forma akatsat hartzen. Kaleratzea bidegabekotzat jotzen bada, enpresa buruak erabaki beharko du edo langilea berriz hartu, edo langileari 33 eguneko indemnizazioa ordaindu lan egindako urte bakoitzeko, 34 hilabeteko gehieneko mugarekin. Epaileak kaleratzea baliogabea dela adieraziko du, baldin eta tartean diskriminazioren bat edo funtsezko eskubideen naiz funtsezko askatasunen urraketaren bat badago. Edo kaleratzea haurdunaldi eta edoskitzaroko arriskuarekin naiz aitatasunarekin lotuta badago. Adibidez, demagun langile batek eszedentzia bat eskatu duela seme-alabak zaintzeko. Kaleratzea bidegabekotzat jotzen bada, enpresa burua behartuta egongo da langilea berriz hartzera eta lan egiteari utzi zion egunetik berriz ere enpresa nazio arte ordaindu gabeko soldatak ordaintzera.